Eguerdian txorinetarrak eta ongi etorriak, txorinera asteazken berri batean, errezeta tradizionalen eguna, Patrizia Bitelik eta Zigor Iturrietak eta zuetako askok maite duzuen eguna, eta hor berreskuratzen ditugu betiko errezetak. Nik gaurkoan, atzo aurratu, nuen? Txerriankak, bieratara, baina ingo dituguna da bieratara. Ingo ditugu batzuk saltzan prestatuko ditu eta besteak fregituta, hau da. Irinetik, arrautzatik eta ogi birrinutik pasata. Gozketa eta hori modua berdina izango da bietan, baina gero emaitza ez du zer ikusirik izango. Guarniziorik ez baterako zerrez, simple, hemengo osaiekin eta ezer gutxiekin gehiago. Eta, noski, beti bezala, bigarren errezeta labur bat. Nik otarranxak deabru erara. Horre, arrabiatarekin ez dauka zer ikusirik. Ez dauka zer ikusirik. Pikantea izan behar da. Markesa Paraberen liburua, holan, olako indizea da, agertzen da. Bai, errezetak irakurtzen danak, eta horrek atentzia deitzen dizu. Eta otarranxak tomateak, otarranxak ez deabru erara esan nagoen. 498 horri aldea, hori asorra. Eta hortik eta dut, bitxia izena, bitxia errezeta beba horan kuriosua da hori ingot. Bueno, az gaitezen lanean, eta lehen errezeta horrela jongo da. Txerrianka garbitu, bere hile guztiak erre eta gero olio berotan gorritu ingo ditu. Atera eta olio hortan bertan barazki guztiak txiki eginda erregosten jarriko ditu. Sartu berrio txerriankak, ardoarekin busti, zaldarekin busti eta 3 orduz egosi. Egosita dodenean, atera ezur guztiak kendu eta batzuk saltzarekin batera jarriko ditugu poliki erregosten. Nahi izan ezkero arrautzetik eta irinetik pasauta. Eta besteak esandakoa, irinetik, arrautzetik eta oibirrindutik pasa, baratxuria eta persieskin eta fregituen goitugu kurruskari eta goxo ona. Orduan, nik batzuen dago pekatu bat ingo du. Nire amandako batez ere. Ezurrak enduko izkiot. Denak. Ze badao jende bat, txerriankak eta gustatzen zaizkiola gero dana txupatzen da ibiltzea. Baina, bagaude beste batzuk gustatzen zaigula, hor hartu lagana sartu tarra, eta dana sartu garbi. Eta esan, nik xuberoan beste txerrianka ez ditu garbitu zekula. Eta, enaiz goratzen ze zenbaki gaina, zenbatuta genuzkan, txerrianka bakoitzak zenbat ezur dauzkan, erdi bakoitzak. Eta ondo kendu behar zien danak, ze badaude atal batzu txikia direla. Hoiek kentzeko bere lanak. Txerrianka batzuk ekartzen dituzte hiletxoak. Hemen ez da, hemen ikusten dira hiletxo batzuk, ez? Gehien bat ikusiko dira? Badau, zu depilazioa, laser depilazioa. Eta da, suplete depilazioa, zuarena. Hemen bitu ikusten ditugu hile hauek, gero neko desatxeina dira. Orduan, usaia ontsa etorten dana aldiz. Ez da bat ere atsegina, ez da ere. Txerri boda batean egondanak usai hau ezautzen du. Baina, horre irixe, garu, batzuk deitzen diote moduan, erderaz eletxo. Horre gainean bota eta zu ematen zaionean da horratatzen den usaia. Ez da munduko usai atseginena, baina gero txoixoak eta... Ondo jateitxu, ondo jateitxu, ez? Hau horrela kenduko izkio, laban batekin, poliki ere, egin aldigu bizarra mozten digu moduanako, pelikuletan egiten duten moduan. Horrekin ere garbitu, baina kontua da, ondo garbituko ditugula eta ere esandakoa. Hemen olioa jarriko dut, lehortu ingo ditu pixka, ze bestela hemen sokaz saltuan ibiliko dira, lehen urarekin garbitu ditut. Ondo lehortu eta ingo dituguna da, frigitu eta ondo gorritu bi aldeetatik. Atera eta eror barazkia jongo dira, erregosten. Lengo gunean zigorrakin zauen, txalan bixotza, gaur dabil txerriankak eitzen, eta egitza da, lengo gunean esaten gauena, animali bat, hil bihar badozu, azkenean merezi dau, ataldanak jatia, edo... Hori da, ingeiken gutxixena. Orduan, egitza da, hankak diela atal oso merkia, eta oso interesgarria ze kolageno pila bat daukie. Orduan, gero horrek emato dutzen gorputza saltzari, gorputza bebai kolageno pila bat dauka, eta azkenean, asadan dako ona da, hilian dako ona da, normalian hor, arate gizetan eta garbi saltzeitxuste, asaskalak eta garbi, hiliek eta dana, baina, etxian esperientzia bada. Ez dut bakuzelan ez dituzten saltzen gaur egon arategietan? Gordinik. Gero eta gutxiago, eta gaur egon zuen arategira jute mazarete, eta batzutan bai, baina askotan eskatu behar izaten da denborarekin zuek prozesu guztien nahi izan ezkero egiten hartu, eta egosi gabe baduzka zuek. Eta hori dana da,
bastakit, tripakiak eta gaur egun, gare batean garbitzen ibiltzen ginen denbora guztian. Gaur egun, bueno, egosi gabe, baina garbiak aurkitzen dira bai ero bai. Olako gauzai ja gero eta gutxio daude, eta nik, bueno, harakinai eskatu inbertzatik, Txema, mesedez, behar ditut, txerrianka batzuk, erditxe moztuta, eta esaten da moden, naturalien. Eta txalanankak jaten dien, nik txalana? Bai, badao tripakiak, badao rezeta bat, tripakiak txalankakin da, eta txorienen ingen duen, hortik ateratzen da baita, aragia baduka, gelatina pila batekin baita, eta saltza hauek... Txarrixanak, bai, txalanak, holan, pentsatzen ez dakit proba ditxudan. Baina eske... Ez da ezaguna, ez? Ez, baina mamurtuta jaten dalako. Ez da hone moduen itxurakin forma honekin jaten. Nik, egin dudanean, itxura egiten da hortik goz egiten doa zutana, eta ero ni beti jan izan ditut tripakiekin batera. Anekdota bat olan, txerri hanken inguruan, badau Luis Amaseigarrena izan zana Frantziako azkenengo erregia, berakin zaun, Parisetik iez, eta iesaldi horretan, lehenago esan zaben, gozia daukat, berez, atara da, 4 ordutara hor, basauen, olako fonda bat, taberna bat, esan zen, bitu, hemen gelituko gare, ze hemen itxeituzte txerrianka goxuak. Hori izan zioten berak etzekin, ez? Osa, izan bai, hori da, han geratu zen, jaren zauen, eta bapatien, horbetan atxilotu zabien, eta gero gillotinara eman zabien. Hau da, txerrianka batzuegatik. Txerrianka batzuegatik. Eta nok esango luke, Olako bat imaginatzen duzu, ez dakit, hemen, baitu jangara jordan boilurra zer zen jakin zuten, da boilurrarekin egin dako... Ja, baina, azkenian... Bueno, guztetan lako gauzak, eta nik pentsatzen... Bueno, erregeen gauza dena txarreztut izango, zerbait jona izango, txerrianka gustatzen ezkia. Eta egisa da, bitxienan ere pentsatzen jat, berak bilurra zaukitzea. Hau da, zuk, ies itxo zulekuen batetik, eta hemen geratuko naz, hau da, jarri patxara purtxo bat, txerreankak jansi, ez da botako temen, hau da, ez da... Jakin da zure bila datozera gelditzeko moa, no? Itxo haitenan, gozea daukako. Horreik bizitako zau jakon. Bai, gillotina, ez da gutxi, Ala ere nik, badauka nik antzinako gauzak eta entzuta gustatzen zait, eta badago, ez dakit, gaur jarretxuko balukete hemen hori hartutan norbait eriotzera kondenatzen da hori. Gillotina, nahi dut esan, hemen zegoen, Espainian zegoen garrote bil, esaten zen, hemen torkagatekin horre sakatzen jozetien, da kraskatu arte, urkatuta be, euneko unean ez dizut aseguratzen segituan hilko zaela. Ez dakit, bestea be, gillotina neko, esan dezagun, neko... Bai, akatu burua mozte dizute. Baina, esaten da hor, segundo batzu zure buruak ikusten duela gorputza. Segun nola erortzen zan, ikusten zuela gorputza han buru gabe. Esaten omen dute, Naixaut, janariz lehertzia eta holan, nire bizitza holan bukatzea. Aukeran, bai. Aukeran, janariz lehertuta. Bai, ez da txarra. Txerriankak beste leku batzutan, Frantzian ebiz, piez de cochon, Katalunian piez de porc, eta Italian, ezin konfusiorik, Italian badau, piadina, da daulako tortita bat, tortita mexikarrako lan izango bazien bezala, taloak izango bazien bezala, betetak, gaztakin, errukulakin, horako aragi eta estekidez berdinekin, eta gero piedina. Eta piedina, txerriankak. Bez, piedina eta piadina, kontuz, ez bagatu horako erraiak eta gustatzen. Nik anedota hori kontatu izuzu, ez? Nik Italia, gure jefia, korrik egiten nuenean horre marka Amerikar horrentzat, jefiak zeuden Italiarra zian. Eta jo ginen labare horre Dolomit eta lasterketa atera, bikotearekin Maialenekin hasi berri, eta aurkeztu nien, eta hau nire bikotea Maialen. Maialen. Maiale, italiano cerdo. Ostra! Maialde. Txerria. Pierni di maiale. Piedini di maiale. Hori da txerriak. Italianos, baina maiale txerria ba. Txorienen errezetak eta hizkuntzak ere erakusten. Ikasten ditugu, gu botatzen ditugu. Gero ez da izango horrela ziurreni, baina gu bota iten ditugu. Olioa bero, gatz pixka bota diet, eta hauek gorriten goitugu. Ez da derrigorrezkoa gorritzea. Nik
ni komendatzen dut. Baina nahi izan bestela, uretan egozita ere, nahikoa izango zen. Baina gero, hemendik atarako du saltza. Saltzaren oinarria hau izango da. Orduan, kalterik ez, eta ondo etorriko da. Kontuz, Patri, honek distantzia, mesedez. Bai. Bueno, eta egia da, ni gustoko jatela hementxe ospatzea, ze gu posi gauz, txorienetik, ze daukau Euskal Herrixan jatorrizko izendapen babestu berri bat. Eta hori da, Nafarroako xistorra. Izendapenean sartuta? Bai, izendapenean sartuta, eta horrek bermatzen dau, bere kalitatea eta bere jatorrixa be bai, ez? Dala, Nafarroan enjako produktu tradizionala. Horrek nahi dago esan, eramaten dauela txerrixan aragisa, urdaia, piperautza eta berakatza, baratxuria. Hori gero joango dela, arkumian tripan olan galkaztuta, holan beraz bilduta, eta hori dela txistorria. Beraz, da, politxa, jatorri izendapena izatea. Ondo. A ver, izendapenan kontua ondo dao, eta azkenean, nola? Bueno, hor, kalitate bat eta bermatzen da, eta, ez? Eta gainera da, produktu bat freskua, ez? Eta, ontzen, bi egun eta, ontze prozesua oso laburra dana. Bai. Eta hori, freskua izaten bada, oso ze honaua. Osta, lehenunean, ari ginen itzeiten hemen, janari prozesatuak eta zaizet, badau txistorra egiten duen marka bat, eta lehenunean guzti dituen, saltzen dituela oin, janaria, baina prestatuak, paketetan, berotu etxean eta jatekoak. Txistorrakin? Ez, baina justu txistorra gabe, zeuden, tripakiak, txalmasaiak, txerri ukondoa, eta hori, raziokoak, eta komodoa eta itxura ona zeukaten egia esan, eta hori etxean, eraman da berotu eta jatekoak. Egisa da, ontxe, hasi garela, igual, geroz eta purtsu gehiago, olako gauzak jaten, ez? Tripakixak, txerriankak, egon zan garai bat, nire amaman denboran, da nire ama gaztia esanean da, etxietan jaten zala, prestatzen zala, gero egon die pila bat urte, hori jaten ez zala, eta gaur egun bueltau da, arategixetan aldo dugulako aurkitxo. Baina, prestatuta. Prestatuta, jenteak ez duko zinetzen, baina bai, zuk esaten duzuna, batzuk, jente hasi da, gogoratzen dira gaztetan jate zutela, eta urteak egon dira, jangabe, eta oin esan dute, txerriak egin da saltzen dituzte, tripakia pila bat saltzen dira. Arrasaten da leku bat, oso txikina dela eskina taberna, tabernan emata itxuzta segurutan tripakixak. Eta bertako jabiak esaten dau, baina gaztatzen die, amabixetan ataratzen baitxut, ordu batetan ja, kostata. Da beti giltzen da kalkulatzen, karo, baina gauza horrek ez zerbitzatzen, gaur egun, patata tortilla, onaua, otxarraua, gildak, urdaiaztiko eta piper berde, bokata, hori lekudanetan daukotzu, baina leku bat olan tripakixak eitzen dotzuna? Baina, eta tripakiak basan gauza bitu lehen, gehiago oikoa guazin tripakiak eta aurkitzea, jatetxetan daola, gehienetan egoten ziren, baina edo zinetan esen dituen jate. Hor bazen eukan batzu, horkoak garbitzen dituzte moduan. Eroangoak ez da izan. Eta hor, ja, juten zinen batzuetara. Eta gaur egun, ja, izateak bakarrik, ja batzuen dago, ja bada nahiko berme, ondo egungo direla. Eta gehien mani guztiot, jatetxeak ere gaur egun erotziko dituztelako, garbitutak gutxienez ziur, eta ziurrenik askok egoziak baita. Egoziak ez da, egongo dira zukaldari batzuk, garbituak erosiko dituztela, ze garbitzak lana dauka benetan, baina gero egozketa puntua berak ematean nahi diola, ez? Orduan berak egozten dituela. Baina bestela, egongo dira, ziur bai. Garbitu, uste ez dutela ino garbituko, eta hau egienak bere egitea jungo dira. Ezkenean, beste aragi pieza bat erostia baino ez da, eta errez eta jarraitzea. Berez, hemen txorien egin ditugu, beraz, kuriositatea baldin badukazue, kosinatzeko, sartu eitb.eusera, bertan nahieran, eta eitb, eta txoriene, tripakiak, edo, zehose bilatu eta bilatzaileak lagunduko zuen. Bai. Holakoetan, hori, jakinda hitze egokiak, almazen, hau da, bilatzaileari lagunduta, hobeto ataratzen dira. Hori da, sesamo ireki, jakinda zer esan, irekitzen da.
Hori da. Bueno, Eta- txerriankak gorritzen, eta ni barazkiak txikitzen hasiko naiz, eta hauek, ni botako diot. Baratxuria, bere hortan errite moztuta jongo dana, eta ero kipula, eta porrua. Dena, barrura jongo dira, eta hauek izango dira gure saltzaren oinarri. Oso ondo. Eta txistorratik pasako gara Euskal Herriko aberien gana. Eta gisa da, bueno, hau, bezen dugun bitartean, haragi mota hau, badauz abere batzuk hilzorixaz edo galtzeko sorixan dauzela. Adibidez, gure etxe honetako saio mitikoa izan den betizu behia. Ja, nik entzun du, egia da gure inguruan betizu pilo bat daudenez, nik Alberto Botazu lehengune, betizua, ez da izer, desagertza da, bai? Esaten da gainera dela, Europa mailan azkenengo basa behia. Bai, Bai. Osa, betizu bai, Oso preziatu eta, bueno, guretako altxor bat mantendu inbiar duguna. Nik aldera dakat, Patrik. Bai. Zu betibu garaikoa zara? Nik, klaro. Bai, horrekin, ni, betizu atea zanean ETV-en, umen saioa, ni ja alduan nintzen. Eskorbuto entzuten da, holako gauzak. Bueno, ez hori lehenagotik. Hori, neiko lehenagotik, baina egia da... Ez bai, niri justo hori harrapauzutan, Nere Aliesekin, Iban Garatekin, betizu taldeakin, eta casting bat bakizu Isabela ikastoletan lehen, casting bat egiten zan, ia zeinek abesten zauen lan oberen. Osa, eskoletara juten ziren? Bai, eta gero, herriko plazan, jartzen zabien hori eszenatokia, eta agertzen zen, ikastola bakoitzetik, 3-4 umek, besten da dantzak. Biteliz. Ni aurkeztu nintzen, eta? Sostien hartu. Baizela. Baina nik uste justo zua besten hasi zinen tximistak eta trumoiak azteak, hori kasualidadea izan zen. Hori haindoni izpuruk esan da zegoen. Nere historia idatzita zegoen eta nik txorien eta etortzeko, hor nauen. Eta bertan esan zen, behitu, abesteko kastina ez, baina kozinatzekoa hortan bai. Hor, egia da, Patri, bota izan dituzela gero irudiak, eta hainbat gaur egun esan ezagun telebistako irudiero jente famatu dana, pasatu da hortik abesten betizu hortatik agertu dira batzuk, ez? Agertu dira batzuk. Eta lehenko gunean grabatu zen hemen Miramonen gala. Bai. Betizuko lan gabonetako gala, eta, nik hori ikustian nahi dut bai ala bai, hori bai, gauza tipikoa. Bestea bere batolan galtzorixen dauena, sasi ardia. Hau da, ardi mota batolan gogorra, izenak esaten den bezala, sasi artien eta ibiltzen dana, hau da, modu basatian bizi dana. Hegoaldian deitzen mutur gorri txipia, eta iparraldian, Ipar Euskal Herrian ezagutzen da gorri txipia edo manexa txipia moduan. Kolore gati, bentzen badakiu gorri aldera doala. Bai, hoi da. Ni, karrantzakoakin eta latxakin geratu naznik, hau sasiardia, ez dut ezagutzen. Eta gero daukau, Euskal Txerria, hemen maskara dauko proiektua eta behin baino gehiagotan aipatu dugu, beraz, Euskal Txerria galtzorixen egon zala, baina ontxe, berrekuperatzen da... Pixanaska berreskuratzen dira. Badabila, dau ez da, Nafar Beoka, dala Euskal mitologian eragina hunditxa izan dauen animalixa, eta gaur egun kalkulatzen da 300 eta 500 artian dauzela. Bakarrik? Beoka, gainera, holan, arraza garbikoak, gero joan dira, Frantzia, holan, arraza frantziar batzukin eta nahazten, eta, baina garbi-garbixak holan, 300 eta 500 artian. Ezerrez. Ezerrez. Eta gero dau, aurizko saldixa, galtzorixen dauela eta oinarte beti irabili izan da aragirako. Eta, proiektuak eta bada usolan horre gauzak, arrazak eta berreskuratzeko, gehiago apresiatzeko eta hemen txe galtze esku julen, zer egin daiteke bertako abereak babesteko. Betxu, maskaragoko proiektu hemen, behin maio gehixetan komentau izan dugu, abeltzaintzara dedikatzea hor dau, proiektu bezala. Eta gila laguntzak, batez, hor argi dau. Gaur egun jentia zerbait, ez du, normalean, pasioa gauza da, baina pasioa burutzeko behar ditugu, diru laguntzak, behar ditugu, baldintza honak. Edo desan, militantzia puntuan esaten genuen lengunea, militantzia, baina horrek ez du jaten ematen. Ez paizu jaten ematen, puntu bateraino izan alzara, baina gero gerria iztutu, eta gehiago zindanean iztutu, zatuz, ostra, orduan, alde hortatik be, hori da. Ez dakit.
laguntzak, nahi eta nahi ez, noski, lehen sektorea behar ditu. Bai. Eta ero sukaldari, hor, lagun bat esaten zian, sukaldariak hor, marmokan kontu bat etortzen zanean. Ezin duzu asmatu zerbait soparen bat ero marmotkarekin eroan gozoa da ona, marmokak medusekin, ona da hola, eta txinari saldu, eta eurek hartu eta marmoka guztiak entzeko. Marmokak ere bere funtzia bat, natural, ostra. Bai, naiz eta guri ez gustau, ematen dala guretako edo jateko. Bai, ez. Txinari ez saldu jozu eta... Bueno, baratxuria, bere hortan barrura, azal lodienak enduko izkiot, baina hau ere barrura, eta porroarekin berdina. Badoa, saltza pixkanaka, itxura hartzen. Gero, ardo txuriakin bustiko du, baina nahi izan ezkero, beltzarekin ere busti alduzu, horra aukerak nahi duzuenak. Eta gero, hemen lortzen den ura, botaldi ezu eta xente, eta ur horrekin, txal masail batzuk ero bustitzen baituzu, ematen dion gelatina puntua. Zaporia ere oso ona, eta hori behin bainoetan aipatu dut, xuberoako trukua hori zan, xuberoa jatetxekoa, txerrian kakekostetik ateratzen zen ura erabiltzen zuela gero bere txal masaila egiteko. Bueno, kalterik ez, eta ikusiko zuela, ze dirdira ematen dion, saltza horri. Eta berez txalmasaiak, gelatina eta desente botatzen dute, baina, honekin bustitzen baituzue, oraindik areta gehiago. Gero ez da hobeto. Ointxe ingo berba, zegor, zuk ezagutze duzu birika belarra. Birika belarra da, euskal belar bat, olan, belar usaintxua dana, eta dala arnazbideak eta zabaltzeko erabiltzen dana. Izenak esaten da, nondik nora doian. Hau, normalian hartzen da, biltzen da, udan eta udaberri partian, eta ointxe lehorra aldugu aurkitzu. Orduan, honen funtzioa zuk esatzen bezala da, birikiak eta bronkioak olan, irekitzia eta arnazteko adibidez, mendak daukan funtzio berdina. Baina, da zehose, hemengo mendixetan eta landetan aurkitzu alduguna. Orduan, normalian, lehor saltzen da, infusiotan eta hartzen da, eta beste belar batzukin nola nahasitxa. Adibidez, hori ez, eskaia, estul belar ostoa, malba, eta beste nolako lan belar usaintxo batzuk. Hori, poltzatxo batzutan sartu, lehorra, 3 edo 4 minututan utziolan ura irekin aldi bat emon ostian, eta barrura. Oin esaten duzula, Garbinen Larrearekin, lehen etortzen zen gurekin hilabetean behin, belar, senda belarretan eta ditua, eta ez dakit, inoiz ziur, agian ekarriko zuela, ipatuko zuela, ziur, da liburua dauka oso interesgarria, Garbinen Larreak eta zuela, senda belarren da inguruan, eta oso gomendagarria. Eta berari entzutea, kosada, ni txorien etortzen zanean, liluratu eta egoten itzen, zenbat jakinduri eta galtzen da biena, zelen mundu guztiak bere baserri inguruan, ero bizizien inguruan, zeuden senda belarrak eta zautzen zituen, da zertarako ziren jakiten zuten, baina gaur egun hori dena galtzen da. Oin dela gutxi, bitunik, Olentzero ointxe hurbil daukagula, liburu bat eskatu bihotzat, eta da, Basque Culinary Centerrek atara zauen lehengo sukaldaritza liburua, eurak ekoiztutakoa, argitaratutakoa, eta ditzena Silvestre. Eta da, hori, zuk identifikatzeko, etxien edo euskal rixan dauzen belarrak, eta horrek ze funtzio dauken. Eta niri olako kurtxio bat edo itxia guztoko jaten, ze irakurtzia oso ondo dau, baina gero, identifikatzen jakitea perretxiko moruan hori, jakin egin biozu. Eta bakoitzakin, bai, sukaldaritzako errezetak, hori, medikuntzakoak edo etxe medikuntzako lan errezetak, infusioak, sendabideak, eta olako gauzak oso interesgarriak bentzutan gatu. Patri, Garbinen Larrea, bilatzailean ematen ditu ikastaroak. Begiratu, Garbina ibidaliko zati mail bat. Ibiltzen da, bai, eta ematen ditu ikastaroak, eta xaboiak nola prestatu, eta olako hainbat eta hainbat ikastaro ematen ditu, eta, lehen bintzat herri-zerri ibiltzen zen, da oraindik uste du jarraitzen duela olako kontuetan, eta, bere hiltzute bentan, placer handia zala. Interesgarria da. Bai, bidaliko zau Garbine e-mail bat, eta zuek be, olako iradokizunik aukitzen baduzu, errezetategi bezala, edo gai bezala, bidali e-mail bat txoriene abildua eitb.eusera, eta desiatzen egon gara zuek irakurtzeko, da, zuen desioak aldogun einean egi bihurtzeko. Bai. Eta askotan, eta esaten dizugu, behin da berriz,
Errezeta nahi duzuela, ez dakit noizko prestatu ero, mesedez, idatzi guzue, eta guretzako zerbait berria izango da, eta bilatzen aurkituko dugula. Iparraldean egiten den, ez dakit ze aurkite jan genuen perretxiko sopa. Gaur egun, egia esan, ordenailu batekin eta liburuekin dan aurkitzea bada. Orduan, ingo dizugu. Gatz pixka bat, hemen, erregoziko dugu. Hau, minutu batzuez, eta esan dagoa. Gero, txerriankak, hemen, eta gero frigit ingo ditu. Esan dagoa, honek egozi, eta batzuk, behin egozi dena batera egoziko ditu. Horre, errezetan jarri dizuet, bieretara, batzuk, baina egozketa denetan berdina izango da. Egozketa berdina, eta gero, esan dagoa, ezurrak kendu, eta batzuk, ingo ditutor frigitu, eta beste batzuk saltzan jongo dira. Orden, denboraren arabera saltzan nola jongo dira, egia esan nik etxean egiten dut, arredutze estatuta egiten dituen, baina kristo inda usten dute. Ze saltu egiten du, olioa, arredutze estatu egiten dituzunean txerriankak, pila bat saltatzen. Frigitzeko da, eta behin egiten baditugu, gero, irinetik, arrautzatik eta ogi birriñotik, ez da horremeste, baina irineketik eta arrautzatik, jakingo duzu etxean holandana gotele. Hola, ibili bizara. Bai, eta asko saltatzen dute benetan, eta batzuk egiten, tapana ez du alio, ze gero, hemendik kondensatu egiten da lurruna, urtantak erortzen dira, eta gehiago saltatzen du. Orduan, tapa, holan, eskutu moduan ibiltzeko, eta berena da, urruti, eta holako, izaten baituzue holako pintza batzuk ero hoiekin, aukeran, hobetu. Oberena zigorrek kosinatzea, eta gero nik taper batera matia faltzeko. Hori da. Nik oingo ditu da, baratxuriak txikitu ingo ditu. Ze ogi birrindutik jungo dira pasauta hauek, baina ogi birrindu honi gehituko ditu persila eta baratxuria. Orduan, gaineko beruza izango da, ogi birrinduanen kurruskatura eta zaporea izango gara. Eixa batzuk, ogi birrindu batzuk, patensa dendara eta eroste ditxusunean, egoten dira berakatzakien, baina... Baina botatzen diote berakaz lehorra, eta perrexin lehorra, deno mundu guztiak Euskal Herrian dakila perrexin lehorrak, zertako bali dut? Ez du, ez zertarako bali. Ez. Badauz belar batzuk, hori da, urara arabera. Eta orduan, badauz belar batzuk, albaka, perrexila, eta olako edien bezala, horrek, potian lehorrak, ez dauka zentzurik ze. Ez dauka zaporerik da ura galtzen da pila bat, baina beste batzuk apurtxo bat lehorra bak dienak, adibidez eskaia, erromeroa eta olakoek, horrek hobeto mantentzen da zaporia, oreganoa, eta berez ur gutxi hau daukielako, eta hobeto mantentzen da aroma, baina perrexila, mesedez. Ez. Bale, nik oin altu itzengo dut, hemen ura berotzen jarri dut, eta agian ez nauzu entzungo. Zarata asko itzen da. Bai, zarata, katxarronen zarata. Orduan, hau jarri behar duen, olakoetan jarri behar duen azpian, barneko txistea, erogu, bera arraze, gu badaki usati izaten dago. Hemen, barazkiak erregozita, erdi erregozita, eta hoi, egurra emango diot honi, beldur gabe, bust, esaten dana, bust, bai, eta ardoarekin bustiko ditugu. Ardoarekin busti ondoren, honek irakiten egongo da, holan, erdira gutxiorak edatu arte, eta ero urberoarekin, saldarekin ez, urberoarekin bustiko dugu, eta esan dagoa, lapiko azkarrean 45 bat minutu. Guk ingo dugu moduan, 3 bat ordu izan ondoren, ateako ditu, eta beroan, hau garrantzitsua da, beroan ezur guztiak kentzera, hotzean ezinezkoa da. Beroa egon behar du, nik ite ditu, bi ateratzen ditu, bi hanka ateratzen ditu, ez, bi erdi. Azten naiz bat, holan, askatze, eta gero ja bestea dago epela. Besteak inazten naiz, eta beste hanka bat ataratzen dut. Hori da trukoa, baina saldatik atarata. Eta beroa onbardu, hor sentitzen du, baina eskuak pixkat erolako guantea latezekoak erizan azkero, horiekin modatuko zen. Eta hau zigor, urez betetzen bozu da 3 ordu ostien, horatarako da salda, hori bai ez, kolagenoz betia, eta hori izango da. Hori artegiko simurrak entzeko osona. Aba, gero emazte zuzaputxo bat mestez. Gure oso beste. Errezara azkenia, oze? Ez. Naz erretzen. Zukaldariak eskar erretzen, inoiz. Hau edia handiak.
Bueno, lanak aurreratuta dauzkagu, ez dela, gero Patrien errezeta, diapurruera da, hori paiero dastatu behar daukau. Hemen dauzkat, lau erdi, inditu dela, hoxe, ezurrak endu, eta saltzain dut, birrindu, iragazi, eta hemen murrizten utzi dut, eta ikusi duzu eze gorputza hartzen nahi dan, eta egun batetik bestera usten badugu ostutzen gogortu ingura, gelatina utza da. Eta besteak inditut, hoxe, irinetik, arrautzatik, eta ero ogi birrindutik, eta ogi birrindu horri bota diogu, ikusten da moduen, persila, eta baratxuria txikituta. Hoxe, esaten duzula, gero osten danean gogortu itxen dela, dengo berean ititxun, ez dakit nire Instagramian ikusi ditxuzun, ititxun dilistak foie grasaken, freskuaken, plantxan. Eta, sartaina bero zauen da, esan, baskalostian garbitxuko. Eta initxun bakaret, hori sartaia bero dauela, eta hori xotan takabaredik, eta plantxan. Horrek askatzen dau koipe pila bat. Nik olio gabe egiten dut, bai. Askatzen dau koipe pila bat, eta gero koipe hori, hotz geratzen danean, hori geratzen da. Eta hori, nire mutiak ikusi zabenean, baina, ze kozina hau dozu sartagin honetan? Hori, foie hori jandosuna, hau da, ze bat olixotan ingozen da, ez? Ez hau da, berak askatzen den olixo. Eta gero, horako, geruza horiska hori, honekin ez da olixua, baina bai geratzen da lan potolotxo. Bai. Eta oin, ikusi duzu, naiz eta... Hemen txe distantzia preventiboa. Irinetik, arrautzatik, ogi birrindutik, pasatu ditugun, hau pla-hau, beti, bai, hemen dago. Bueno, gaur, non daude nire pintza, nireak diela, nireak. Hor dauz, lasai, nireak, eske bitu, Honek etxetik garri, honek nire, Baina, hartu, nahi galdi, tak, listo. Plater bat, atatzen maztezu, Patri? Zelakua? Haundixa. Bat eta bat jarriko, lan, bat saltzan, eta, saltza kontua bakizu, egun batetik bestera, sakona, ez? Bale. Zapala. Saltza kontuan da gabizela. Hau, bere. Kontuz, Patricia, kontuz. Oso ondo. Eskerrik asko, Patricia. Zer da, hau? Hau da, bor, zuek ustean hor, gure txerriankak dantzan. Hau da, beti gertatzen den zerbait. Horregatik nila gaur egun saltzan iken ditu danean, horrela iken ditut. Hau, kanpora. Eta horrela jaskal erreko. Ze ondo. Garbitu. Eta benetan, sukaldea geratzen dela, hor, aipatu izan du inoiz. Indukzioan, ala ere, indukzioa izan behar du. Jarri alduzu, egunkari bat, azpian, eta ero sartaia gainean, eta sartaia berotzen da, eta indukzioak, ez dio zua ematen teorian, paperari. Teorian. Espada, esaten du. Zebestela sukaldea geratzen zaizu holan. Gero, seguruan idatzeko dabe da, eske zigoriturrieta jentzunotzan telebistan. Arek esan zuela... Ezein kasu, telebistan entzutu duzuen danai. Danai ez. Ia danai, gaur... Ta guri gutxi hau. Hori da letra txikia. Patri. Jose txura, Tomate saltza pixka bota eskero. Honek, kolore gorrixka bat, hartuko luke. Atzoko tomate saltza. Ez... Bere hortan ez du behar honek ezer. Lagunok, hemen dauzkazue, gure txerriankak bi eratara. Zein emango dio zufiteli? Frijitu bai. Ni bixai, Bixai. Jure lehenko saltzan pauk. Eskinatxonetatik zerako biguntxo, Aber, ez horrek ez duzuna. Nik uste danak endu dizkio dela, Nik uste. Uneko uner. Esango duzuen nahi duzuna, baina txerrianka plazerroa dira. Norek esaten dago kontrakoa ba? Bado, hande pila, Patri. Bai? Ez pentsetan. Gure gidoilaria. Benetan? Bere gidoietan beti idazten du. Jente batek pentsatuko dugu dela zerbait naskarre. Zaite jartzen da hori. No pentsatuko dago. Honek ez dizurako probau. Claro, hori da. Eta diabrukeriak egitekotan txorien ez ditu egiten. Ero bai. Torranxka kontuak atalatzen ditugun, bai. Venga.
pertsona txara aurpegisa bestauke, ez? Bueno, adarra dauka diabru baten bezala, adar bat bakarra, bakizu hori adarra dala. Bai. Bai, nik hori ikusi dut lagun bati botatzen nuen, bizkarrean puskatu eta infektatu eta horako bola. Zuk zerako lagunak daukotzu? Davide Jorge egin zion, potik gurekin lan egiten zuen, da, botazio non otarrizka, poti, pum! Bizkarrean, adarra barruan gehatu zitzaion eta dena infektatu zen. Bai, hori beretan da. Eta horrezkero ez dauka programarik. Ez, niko lehena gotik izan zen. Bueno. Orduan 200 kilo pesetzen zituen. Bueno, nik eingo ditut, haunek, ez dauke aurpegi txarra baina, deabru erara eingo ditugu tarrainskak, eta horretarako saltza berezi honekin. Tipula berakatza eta zenaria txiki moztu eta sartagin baten erregoziko gurina eta olixuakin. Gorritzen dienean, ereinotza, eskaia, pipermina eta perrexia botakotza. Jarraian otarrainskak jarri, erregozi, patxarra bota eta garrestatu ingo dugu. Sua itzaltzen danean ardoz txurixa gehitu eta zubizian kosinauku minutu pare baten. Otarrainskak gordeko itxugu, saltzai beraruzaintxua kendu eta gainontzekoa birrindu ingou, eta saltzai maionesa eta siapia bota, nahasi, otarrainskak zuritu eta saltzakin zerbitzatu. Beraz, hasiko algea. Bai, baina argi dena geratu diabru erara zeratidan. Ez du jartzen errezetan zeratidan? A ber, diabrua da, pipermina, pikantia dalako, infernukoa, eta gero patxarra eta hor, eta flambeatu zua. Bale. Argi geratzen da, Osa, badauka pikantia hor da. Badakizu Mexikon badaukatela errezeta bat, diela honeko otarrainskak diabru erara. Bai? Bai. Zau Bilboko errezeta da, Hau da, azkenean egiten dena da, otarrainskak gurinarekin, tabasko eta emate, eta haiek badira, pikante saltzen direlako, horregatik, Eta, bueno, izorratu jazu, dana, Patri? Zeba? Gurinarekin ez saltzen sinatu behar dana. Gurina eta olixua, bestela gurina erraiten da. Ja, baina gurinak eixau, ez? Ez que da, Marquesaren liburu hartzen bauzen, Marquesak bazeukan, eta garaiko zerbait zan. Garai haietan, Frantziako sukaldaritza zan ezagunena, gehien sukaldari onenak frantzesak zela eta esaten zan, eta agien, fama eman zitelako mailako sukaldaritzai bai izan ziren frantzesak. Eta zerekin kosinatzen zuten haiek? Gurinarekin. Eta paraberen hainbat eta hainbat errezetetan gurina agertzen da, ez? Eta, gaur egun egia esan, baita Frantzian ere gaur egun gurina maila asko jetxi dute, eta naiz eta oliba olio agian ez duten erabiltzen, ni behintzat Frantzian lan egin nuenean esperientzia hori izan zen, oliba olioa ez, baina bai ekilore olio eta beste olio batzuk erabiltzen dituzte. Eta gurina asko jetxi da. Gurina erabiltzen zen, baina esan garai batean moduan dana gurinarekin. Eta gauzak gurinarekin frigitzea zen egizatia. Ni neuri astune iruditzen zait, egia da, gure hau zapaiak azkenean oliba olioara edo olioara inda daudelako, ez? Eta gurinarekin, gurina bai ematen digu. Guk, agian norbaitek oliba olioarekin, edo ekilore olioarekin frigitutako zerbait, ez du nabarituko. Baina gurina sartu badugu, bai. Hor, gurina nabaritzen da. Bai, zauka sneki puntu hori... Zapore fuerte hau. Zaporia dugu, beria. Orduan, bilartian, honek barazkixak engoitzugu txiki, azkarra goitzeko. Ze gero saltzea joan bida birrindu. Beraz, holaxe, azenarioa tipula, beraz gozoa izango da, baina gero diabru aldera joko berakatzakin. Eta pikantiakin. Oso. Otarrainskak dira, ez? Goratzen zen nola itzegin genuen. Ez dutze galdetu baina, nik uste bai. Bai, baina, txerla itxura ez daukate, muskuio ez dute ematen. Hau ez da txerri azpizuna, ez? Ez, eta zigala bat ere, ez da. Ordaindu duten presioan, zigala bat izaten bada, joan gara zarraindegi berdinera. Gabonetarako beste eskaria handi bat eitera. Pare bat astero, aipatu genduen hemen nola, gaur egun izostutako atalean saltzen ziren itxaskietako eguneko handi bat, ez zirela jartzen zuen animalia. Hau da, itxaskia. Jaten bat zuten, ziela, ez dakit, zigalak zirela, horrek ikusten dira, baina otarrizka zirela, beste zerbait izatea, ez? Da, gehien bat honek prestakiak izaten dina paellarako eta holakoetan, asko, ez? Hor, atara da, arrantzale bat truko hon bat ematen, jakiteko guk jan behar dugun itxaski hori izostua dana, ea freskoa dan, sarragoa, sarra ez dugu esango.
kontua da. Bakizu daudela itsasontzia handi batzuk, Bai. zeintzuk hori hemen Euskal Herrian badaude, atunakin eta ibiltzen direnak, eta hegala urra eta harrapatzen egoten direnak, dira fabrika handi batzuk dire itsasoan doazenak. Bai. Eta hori egiten dute arraina harrapatu bezain, arraina harrapatu, garbitu eta izostu zehituan egiten dute. Orduan zuk, aukera daukazu, otarrizkak erostera zoazenean, gambak erostera zoazenean, kajan agertzen da jatorria. Orduan zuk hartzen duzu, ez dakit, itxaski marka bat, arrantzale bat agertzen dela holan horiz, erosten duzu hori, eta gero kajan behiratzen duzu, ea nun dagoen ontziratua. Ontziratua agertu alda, ez dakit, Argentinako fabrika batean, Argentinan ontziratua, ero itxasontziaren izena. Itxasontziarena bada, da freskoa da. Hori da, egun freskoa, hau da. Harrapatu dute eta itxasontzi honetan aukera daukate, zuk harrapatu dago gamba horiek momentuan agertu egiten da. Portura eta zoi ezenean hori izen ezberdina da. Mai Carmen. Ez, Ana Luisa bigarrena. Zigor eta Patrizia. Ero Bendreska laugarrena. Olako, bueno, ez da izango herri baten izena. Zemela ben izena eta, ez? Bai, baina horretan badakizu bintza freskua dela. Agian, otarrizka beharrean gamba sartu dizkizute, ez du dala uste, ez du pentsatu bera idezet, baina horietan itxasoan ontziratzen dana izaten da arrantzatutakoa eta unekoen freskoa. Ze hor, ez da pasatu itxasotik, itxasontzira eta gero izostu egotetara denbora kontua da. Ez da ez zer. Eta hor dakigu freskoa dela, eta piper binonek erakusten digu, hau, ez dala freskoa, baizik eta janburruak harrapatu duela. Hori da, potentzia auka, indarra auka, hementxe barazkixak erregositxa, eta jarra itxugu, bai, piper bina, ereinotza, eta eskaia. Eta ontxe, infernua ez alda ba. Bai, baina zuri ikustean nahi zaitu jenteak, hemen, patri dago bestaldean. Nien azain interesgarria. Ontxe, gure animalitxoak. Osa, bertan kozinatu eta gero saltza hori birrin dengozu otarrizke zaporeakin. Hori da. Beitu, hau ingot, holaxe. Oe. Bai. Eske indarra bia da, Sartai horrek burdinezkoa da eta pixatzen du. Onartzen du, pixua daukala horrek. Honek, konbaliatzen da geroko gimnasia. Ez dela bizardazkakin hartu eta telebistarako polilla ez da botatzen. Bizardazkarekin bultan manda ere, egun bolgatzen da. A ber, zua, topera. Ja. Patxarra. Betileak babesean. Zua. Ai, ama! Neguan nola eskertzen da nahu, neguan nola goxo, holan bai. Ja, Mikel, ondo bat zaude. Ustra, jo, Mikel. Beitu, ereinotza ez da, baino ondo baina. Epa! Venga, zigor, input. Ya está. Hau bai, Ousaia, Ontxe, ardo txurixa. Bai? Horutziko, ai ama. Ai ama. Apiztuta, bai, olio potei etzai gustatzen normalea. Ez da komeni. Zigorrek esan dago, txerrian kekitzen daura, pum! Bueno, ari berdinetin nahi nahi entira da pum, pim, pam, pum. Bueno, hemen txeutziko hau murrizten. Eta ontxe, bueltan etorriko gara, alde batetik. Osa, pare bat minutu kozinatuko dituzu horiek, egin da dodenean atera eta zuritu inbar ditugu, orduan. Zuritu, eta gero saltza birrindu, maonez eta ziapeakin nahazi, eta zeritzatzen die, otarrenxkako lan, zurituta dauzela, eta saltzakin gai. Eta beroan. Otzean. Bueno, otzean, epel. Hau da, ez da... Bero ez, nik ez da gura holan, eskuak erratzi. Saltza berrindu indagu. Eta honek, haunekin jot eta gero lana azok hartu oso honek ez. Burua no txupatu ditu? Burua bakarrik. Horik eso? Burua, bota inbarzan, nik ez dut ekutu burua. Jo, gero Gozuena burua da. Erabilin bina baina gero fumet bat iteko. Ja, horre, fundamentu guztia hor dao. Hor dao. Hemen txea saltza dana, eta saltza ingo, maonesakin. Vale. Eta ziape apurtxo batekin, hori nahazi. Ze platera guan betu, beti itxe ditugu lan honek egositxak, maonesakin. Hau da berdina, baina holako buelta batekin. 2.0. Edo 3.0. Eta buruak, aipatu du, oine, txupatu ez ditu, kendu inditut, baina saltzarekin batera birrindu eskero eta ero irazi eskero, are eta orain beste ikutu bate saltza, zapore askoz gehiago gingo luke. Beraz.
Ni prest nago, Maia noen jarri, platerian jarri gabe, baina iturrita prest. Espadel. Ikusten dut zut, bai. Bueno, haitxura nago, honek. Eska? Holaxe... Horreko itxugu lagola, minimalista. Gero bestiak argazkirako dago, horreko itxugu. Zondo? Eta koiaratxo batekin. Honek. Holaxe gainetik. Beraz, pikantia badago, probau dut. Bai, saltzak baduka diabru puntua. Baduka diabru ikutua, gero esarostie hemen beholan. Zuzenean ez da ikusi, baina kamaran ikusi omen dala holan zute bat. Bueno, Pompeia ematen zuela honek, zumendia da, Hemen, otarrenskak, diabru erara. Ai, nun da niria? Zein duzu? Hemen dago. Horre oso sofistikatu duz. Marquesa Andrea, oso natea zizkizu otaren eskau. Eskerrik asko. Zorioneko berok. Mila esker. Bueno, nik txerri ditu binatu baina eske ez da txarto geratuko nintzen. Bueno, eskerrik asko, Zigor Iturrita. Agarrak, Eta eskerrik asko zuen, Agur. Agur. Agur.